gaituzke baita ere eskaratzen bitartez. Oraingoan ekarri dutena izan da smart elevator bat edo igogailu bat. Eta besterik gabe, txalo bero bat, Laure Kastolako smart elevator taldeari. Kaizo, gu Laura Ikastolako ikasleak gara, Ander, Zue eta Aniane, eta hau hasier da, Irlandako ikasle bat ona etorri dela euskara ikastera. Teknoskopio lehiaketan parte hartzeko arazo bat planteatu behar genuen, eta guk planteatutako arazoa izan da, batzuetan igogailuetan eta solairuaren artean geratzen dela saltotxo bat. Eta hori elbarrituentzat eta umeen karrituentzat oso deserosoa da. Orduan, proiektu honekin gure helburua da, asmatzea sistema bat saltotxoa edo eskalotxoa ebitatzeko. Horretarako, zientziasterako lehenengo prototipoa egin genuen, hemen ikusten duzuen bezala, lehenengo prototipoa Lego piezekin eginda dago, eta motorea Lego guiduarekin eginda. Lego guidua zenbaitera zeman zigun, eta horretarako aldaketa bat egin behar izan genuen. Gure aldaketa, Lego guidutik Arduinora pasatzea izan zen. In this picture you can see the bigarren prototipoaren planus for solairu. Bueno, hemen daukagu aurrekontua erositako materialekin eta prezioarekin. Bueno, gure proiektua garatzeko lehenengo maketa egin genuen, egurrez eta metakreatoz eginda dago. Struktura gehiena egurrez eginda dago, baina kabinaren hiru aldeak metakrilatoz eginda daude. Strukturan zenbait arazo agertu dira, adibidez zutabeak zuzen jartzeko, takito batzu jarri izan behar genituen ondo gogortasuna emateko. Eta solairuetan beste takito batzuk jarri izan behar genituen pisua ondo aguantatzeko. Gure igailua, igailu elektromekanikoetan oinarrituta dago, polea sistema eta redukzioa erabili dugu motorea mugitzeko. Redukzioa motoreari indarra eta astirago jateko erabili dugu eta poleak mugimendua transmititzeko. Gure arazoa zen gure polea sistema ezebilela ondo eta horretarako motorea zentratu eta transmisio eta motorea ondo jarri genuen eta bi alboetan bi txirrik handi jarri genituen mugimendu gehiago sortzeko. Gure helburua lortzeko sistema elektriko bat osatu genuen pultsadoreekin. Orduan, igogailuan eskaloitxo bat geratzen denean, ikusten dituzuen pultsadoreak sakatuta, eskaloia murriztu daiteke, adibidez, pizka bat gerago geratu bada, goikoari ematen zaio eta pizka bat igotzen da. Orduan, sistema elektriko osoa finkatzeko kanaletetatik bidali genituen kableak eta hemen ikusten duzuen protoboardean deitzen dena daude denak konektatuta hor goian. Protoboardetik Arduinoko plakara konektatu dira eta Arduinoko plakan programatzen dira. Hemen izan genuen arazoa izan zen motorearen polaritatea ezin genuela aldatu eta ezioala gora eta bera, bakarrik alde batera. Orduan lortu genuen hor ikusten den txipa. Eta gero, Arduinok ez zuen potentzia gehiagi motorea mugitzeko eta horregatik ikusten dituzea hor pilak, potentzia gehiago lortzeko. Hau programatzeko erabili dugu Scratch Arduino, dela Arduino programatzeko Scratch aplikazioaren bitartez sistema bat eta guk lehendik bagenekien Scratchekin programatzen eta orduan erabili dugu hau. Sortu zaizkigun arazoak izan dira adibidez, pilekin doanean igogailua, gero eta gutxiago igotzen da eta astirago. Orduan ezin genituen distantziak ondo kalkulatu, segunduekin kalkulatuta daudelako. Eta horretarako egin genuen non eta nora, adibidez, goiko solairura sakatzen duzunean, nora finkatzen da hirugarren pisuan eta non badago zeroan igo aldu pisu horiek. Eta koefizientea da zenbat igo behar duen. Orduan, pila gastatzen doan inean, koefizientea doa handitzen, eta orduan, pausuak deitzen ditugun neurri hauek, hor daude markatuta,
handitzen doaz pizkanaka. Eta orduan gutxi gora bera ondo kalkulatu daiteke. Bueno, eta orain erakutsiko dizuegu. Zura igotzen ari da. Eta ez denez lorrokatuta geratu, emango diogu beko pultsadoreari eta lorrokatu egingo da. Txalo bero ba! Ikusi duzuenez, gure igailuaren eskerraldean led batzuk jarri ditugu, hau da, bombilita batzuk. Eta igailua igotzen denean berdeak pizten dira eta jaisten denean gorriak. Som ondorioak atera ditugu. De struktura sendoagoa da. Bigarrena igailua gora eta bera egiteko gai da with Arduino. Hirugarrena smartel igogailua. Beti daki izen zola irutan iz, laugarrena pultsadoren bitartez saltotza kontrolatzen duzu. Guk zenbait aurkezpena garatu ditugu gure proiektua ondo garatzeko. Gure lehen aurkezpena Deustoko Unibertsitatea izan zen, Ingenieritza Departamentura joan ginen gure txiparen arazoa konpontzeko. Gure zenbait kontaktu dena saldu ziguten eta txiparen zein patietan lotu behar diren kableak esan ziguten. De bigarren aurkezpena widi den irakalde proiektuan eta Leioako Unibertsitatean. Eskerrik asko denoi bihotz-bihotzez. Eta Amaia Perezeri with the coordinator, Borja del Río with the electronic part, Unai Eguia with the tecnología part, and Jesús García with the money. Oso ondo, txalo berobak. Ikusten duzuenez, gauza aurreratuak ere egin daitezke eskratzen bitartez. Kasu honetan ez dute erabili Lego, erabili dute Arduino, eta nok daki etorkizunean, pues zuek orain arte ikasitakoarekin bateran, oraino ailegatu alzareten, ezta? Besterik gabe, eskerrik asko, txalo bat! Batzen dute bitartean, egingo dugu argazki polit bat. Eskatuko dotzuet laguntzaile guztiei, todos los que nos habéis estado ayudando. Hay un montón de gente aquí con camisetas naranjas que ha venido un sábado a la mañana a colaborar con la organización de Scratch Eguna. Es gente como vosotros, pero dentro de unos cuantos años. Y queríamos hacerles una foto, si podéis poneros en el escenario y junto con Oskia. Vamos a ver si... Mikel, ¿sacas la foto? ¿Sacas tú una foto por ahí?